Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, ohiko bigarren kafera. Kursal pareko estudioa itxi eta gure ohiko laborategira iritsi gara. Aste betez zinemaldian pasa ostean. Amaitu da bai Donostiako zinemaldiaren jaialdia. Eta azzen olako uneak utzi dizkigun. Urrezko maskorra, etxean geratu da, Alauda Ruiz de Azua, Barakaldarrak jaso baitu. Los Domingos pelikulak irabazi zuen Donostiako zinemaldiaren 73. edizioaren film onenaren saria. Eta baita Euskal Zinemaren Irizar saria ere. Eta bereziki unkitu gaitu zilarrezko maskorrak. Jose Ramon Soroiz Legorretarrak irabazi zuen interpretazio onenaren saria Maspalomas filmean egindako lanagatik. Exaeko izan da saria, Zhao Xiaong txinatarrarekin batera. Bioi zoragarria idazteatik, eta bioi baitaren hitaz gogoratzeatik. Eta Vicente personaia aurre ateatzen lagundu diezuelako. Baita ere eskerrak eman Moriarty eta pelikulako ekipo guztiari. Aizue baina sari gehiago ere banatu dituzte. Adibidez, Sebastian saria, Aritz Dendategik esan zigun aurtengo edizioan zaila izango zela erabakia, baina azkenean Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregiren Maspalomas izan da gehituk emandako sariaren garaile. Begira duela 10 urte 2015ko iraiaren 29an, hau da gaurko egunez, Garainok eta Goenagak zuzendu zuten Loreak filma Oskarretan Espainiako estatua ordezkatzeko aukeratu zutela jakin genuen. Azkenean Loreak filmak ez zuen aurrera jarraitu eta Oskarretarako lasterketatik kanpo geratu zen, baina sari ospetsu hauetarako hautatutako euskarazko lehen filma izango da beti. Lore zain zure negarrak lurra ondu dezake. Iriko txoko guztiak urez bete arte. Malkoek gainera eroritakoek esan didate. Loreak argirik gabe. Badakizu eze pelikula jaso zituen Oscar sarietarako izendapen asko, pasaden urtean zinemaldian estreinatutako Konklabe pelikulak. Aita Santuaren heriotzaren ostean munduko kardenal nagusiak Vatikanon elkartuko dira hurrengo aukeratzeko. Begira, Juan Pablo lehenengo Aita Santua bihotzekoak jota hiltzen 1978ko iraiaren 29an, hau da gaurko egunez. Karguan 33 egun soilik eman zituen. Laburra izan zen bere agintaldia. Juan Pablo lehenengoak ohitura hartu zuen sakristian goizetan kafe bat hartzeko eta ondoren kaperara otoitz egitera joateko eguneroko kontu ez arduratu aurretik. Antza denez, iraiaren 29ko goizeko 5 eta 4 Vicenza Tafarel monjak sakristian utzi zuen Aita Santuaren goizeko kafea. Ordu batzuk geroago kafeak han jarraitzen zuela ikusita, bere logelara joan zen bila eta han hilda aurkitu zuen. Ospea eta fama latza botazuke, alperrik aldituzu horrein beste urte. Ligatuko balitza ospearen truke, gehien Aita Santuak ligatuko luke. Bihotzeko batek jota hiltzen Juan Pablo eta tamalez bihotzeko gaitzonek urtero pertsona askori eragiten die. Horregatik gaur iraiako 29 bihotzaren mundu eguna da, are gehiago. Egun honen 25. urte hurrena da. Gaixotasun kardiobaskularrak dira heriotza kausa nagusia munduan. Miokardio infartuak eta garuneko istripu baskularrengatik urtean 17 milioi baino gehiago hiltzen dira.
Eta kalkulatzen da, zifra 23 milioikoa izango dela 2030erako. 5 heriotza goiztiarretatik bat gaixotasun kardiobaskularrek eragiten dute, baina kasu gehienetan prebenitu egin daitezke. Egunero 30 minutuko ariketa egiteak gaixotasun kardiobaskularrak dituzten 5 pertsonatik 4 lagun diezaioke. Hala ere, 3 heldutik bat ez da beharra adina mugitzen. Horregatik, aurtengo leloa eutsi erritmoari izango da. Eta adi entzuleo kabestiari. Egia da, tamalez, bihotzeko gaitzek heriotza ugari eragiten dituztela. Adibidez, gaurko egunez zendu zen Tony Curtis estatubatuar aktorea bihotzekoak jota. Ibilbide luzea izan bazuen ere, 100 film baino gehiago egin zituen, 1990 eta 60ko hamarkadetan izan zuen arrakasta gehien. 1985ean Frantziako Kultura Ministerioak arte eta letretako ordenako zaldun izendatu zuen. 2006an Sony Ericsson Empire saria eman zioten, eta 1960tik Hollywoodeko ospearen pasealekuan izar bat du. Hala ere, bere pena handiena, Oscar saririk ez irabaztea izan zen. 6 aldiz ezkondu zen Tony Curtis. Lehendabiziko emaztea Janet Leigh antzezle ospetsua izan zen, Psikosiseko protagonista. 2 alaba izan zituzten elkarrekin eta horietako bat Jamie Lee Curtis da, aktore ospetsua gaur egun. You might have missed that one we did with Jamie Lee Curtis, but it had some lovely benefits on the side. Played a killer on TV called The Reaper that a lot of folks have come to love and hate. Well, I guess if I had to pick me out a favorite, come on, it'd still be the little greaser from 68. It's a hell of a life, the one that I'm living. I gotta keep moving on, doing the best that I can. Eta beste heriotz bat aipatu nahiko nuke, gaurko egunez duela 2 urte zendu zen Iñaki Alkorta Donostiaren enpresaburua, EH-Lab Euskal Herriko Lan Babestuaren elkartearen sortzailetako bat. Lan azari garela, duela 50 urteko gertakari bat aipatu nahiko nukenik. 1975ko iraiaren 29an lehen greba eguna egin zuten Hego Euskal Herrian, 2 egun lehenagoko fusilaketa frankisten aurka. Gipuzkoan jarraipen handia izan zuen 80%koa sindikatuek emandako datuen arabera. Eta hiri industrial nagusiak paralizatu zituzten. Guztiz gelditu ziren ondorengo hiri eta herriak. Eibar, Arrasate, Bergara, Azpeitia, Tolosa, Beasain, Usurbil, Andoain, Pasaia eta Orereta. Eibarren poliziak 1500 laguneko manifestazio isiari tiro egin zion eta gainerako herrietan ere liskarrak izan ziren manifestarien eta polizia frankisten artean. Bizkaian ere manifestazioak egin zituzten herri guztietan eta istiluak orokortuak izan ziren. Ipar Euskal Herrian, Hendaian, manifestariek muga blokeatu zuten, eta Espainiako estatuko ibilgailuei igarotzea eragotzi zieten. Espainiako Garraio eta Komunikazioen Sindikatu Nazionalak Europako herrialdeetara egitekoak ziren bidai zerbitzuak etetea aholkatu zuen, segurtasun faltak eta erasoak irauten duten bitartean. 2 urte beranduago beste gertakari bat. 40 urteko zentsuraren eta errepresioaren ondoren, ahotsik gabekoen ahotsa izango zen egunkari bat sortzeko asmoz, 1977ko irailaren 29an eginen lehen alea argitaratu zen. 21 urtez eginek bere sorrerako helburua bete zuen, beste kazetaritza bat posible zela uste zuen pertsona talde bati eta beren sorreran parte hartu zuten milaka solidarioen laguntzari esker. Irudimenean geure pentsaerari asko izaten utzi genion idea. Elkartu idatziz eta irratiz egan gendenean.
izan nola ebaki, eteken erakutsi ziguten bidean, egin nahiean. Eskurik esku egin, berria, helburu. Akaso kantua urtarriaren 5 oihalumen entzuteko aukera izango da. Akaso bai. Etzakitek adirazi duelako. Itzulera, nolabait itzulera mugatua dituko diogu honi. Etorri eta jun. Bueno, ez dakit. Batzutan etorri eta jun horiek hori da. Garbi ez daukagu. Baina tira, astelena da eta gaurko edukiak ere azaldu barko dizkizuegu. Aje pixka bat badaukagu, Bueno, ni galesen izan nintzen eta hizkuntza minorizatuak eta kazetaritza uztartzen zituen prestakuntza eskola batean egon nintzen, eta honen inguruan kontatuko dizuet. Aizuta, gozea, zemuz? Lander Kornago sukaldaria etorriko da eta segulako galdera bota digu. Zergatik gustatzen zaizkigu elikagai kurruskariak eta zer gertatzen zaio gure garunari crunch, sainoa, entzutean, crunch. Zinemaldiaz ere arituko gara guk pasaden astea, nola bizi izan dugun kontatu nahi dizuegu eta hainbat saritaz ere hitz egingo dugu. Crunch. Eta ni zeharo aserren ator, beraz, mesedez, egidazu etarte bat, etxe bizitzaz hitz egiteko. Iraiak 29 ditu gaur entzuleok eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete orain baigo juri. Crunch. Zuekin entzuleok, June Romateti barguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Crunche... Crunch hartu ez eta zura izenekin ahaztu naiz. Nola da irabizenak esan, ez? Pentsatu. Goiuri ez eizarandia. Goiuri Crunche ez eizarandia. Egunon. Hola, ze blankazo, Ba, ez da gertatu zaizun. Ja. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1025 garrena du. Egunen bat ez badu hor azken asteotan nahaztu. Iraiak 29 goizak 10:18 minutu. Eta hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri bigarren kafean zarete. Naiz irratian. Egunak uzten ez didanetan, lotuta banengo bezala, airea estu, eutxi eta kalderen bila eman nazala, egun sentia. Aupa irukote diot hemendik, nire maite dut da zinemaldia eta zinea, gora Jose Ramon Soroizta, ze ederra jone batzuetan pelikula, ondo egina, zorionak euskal filmei. Bai, Sandu Rebordin osek ez dela erresa izango etorkizunean horrelako mailako euskal zinea izatea. Bueno, pentsakera hori ez zait gustatzen, baina saiakera egin barko dugu, Egin barko du, errealistare bada, Bai. Uste dut gure zinefaktoria nagusiak direnak, pixkat arma sartzen egongo direla hilabete hauetan, eta kasurrengo ekoizpena 2 urte barru ikusiko dugula. Bueno, baina haizu, hor dago adibidez New Directors saia, eta agian euskal zuzendari gaztetxoek egin dezakete tajuzko pelikularen bat, eta hurrengo urtean, berriro ere, gozatu euskal zinemarekin, ez? Bai, zein du horren inguruan, epaimaiaren aipamen berezia jaso du, New Directorsen, zinemagile berrien sailean jonez, irati gorostidik, aro berria pelikularen gatik, baina, pentsa, euskal zineak New Directorsen pelikula bat izan du, eta uste dut hor, bazegoela beste pelikula bat ere dantzan, eta, bueno,
euskal pelikula bakarrarentzako tokia nolabait. Beraz, bueno, ez da erresa, baina bai, eta zinemiran ere egon daitezke pelikula fikziozko luzeak, eta badaude, eta egon beharko lukete, baina tira, bai. Sail ofizialean maila honetan, gehi zeru hauaken estrenoa, eta dena, pixkat izan da urten, bueno, uste dute, horako amarkadako mugarritxoa edo. Zelako gozea goiuri crashes, Gorka. Crunch. Nei gustatu zaik horrek kontatu digula, nekatuta dagoela, baina asteburu lasaia eduki duela, ez? 46 urteko gizon senyoritoek bezala erosketak, sukaldatu eta etxean egon. Ara, eta ze sukaldatu du Gorkak? Igual izango da gaina sukaldari hona tipo, hau? Crunch, zerbait zaian, galiteke. Inigo, zelako dantza, nik larun baten egingo deu dantza. Bai, egingo dugu, Gorka, egingo dugu. Ze pasatzea ba larun baten? Gorka Urbizuren kontzertura goaz. Ara? Bai. Gorka Urbizu kontzertu eskeniko du larun batuan, eta nik sarrerak lortu nituen, Gorkak sarrerak lortu zituen, eta aurrekoan hitz egin genuen, aizu baltzoaz, bai, nire bai, begira, antxe ikusiko dugu elkar. Nik ez da joango naizen, zela gometek esan zidan, sarrerak hartuko zitula niretzat, baina zire zer esan, hasi. Egien, abandonatu nau, ideian. Lagun hori ni naiz? Naiz goatzen konbertsazioan, entonces nik ez ditut sarrerak hartu zuretzat. Ja, osondo. Bueno, galdetuko dut. Bai, osondo. Ze lotxa gutxirekin, June? Konbertsazio etzen gertatu. Bai, gertatu zen, konbertsazio asko gertatzen diren bezala, eta zuk soilik nahi dituzunak gogoratzen dituzun bezala. Bai, noski hori egia da. Beharrezkoa da, batzuetan. Batzuetan, elkarrizketa batzuk aztu egin behar dira. Bai, Batzuetan, bai. Hau apuntatu egingo dut. Irailaren 29ko goizeko 10 eta 22 minututan, goiurik esan berri duena. Bai, apropos, aztu egin behar dira konbertsazio batzuk. Itxusiak direnak eta horrelakoak. Osondo, karriko izunik korte hau, bizitzako. Momentu askotan gainera. Osondo. Zaia erraza bihurtzean, iraieko igande batean, itxasoa etxera bueltan. Zina zure maite dut, June? Neri ezakide maite dut, osea, maite dut, baino bai, hor dauzkat sentimentu ezberdinak. Kontua da larun bat honetan, Oiartzungo auzo bateko jaiak ziela. Berriz? Beti dira, Oiartzungo. Ez, horretan. Nik askotan hitz egite den auzotako jaiak horretan dira. Ados. Baino, kasu honetan, irailaren asteburu honetan beti Oiartzungo auzo honetako Ugaldetxoko jaiak izaten dira. Urtero egoten gea bertan, eta urtero gaude laukatu. Eta realidadea horrela da karpa txikitxo bat, eta lehengo urtean gaina goatzen naiz eguraldi oso txarra zegola eta, ginen aterkiak karpako sareetan eta lotuta, eta, han gutxi batzuk. Asteburu honetan, milaka pertsona elkartu gea. Baina milaka, espero zien behintzat 4 eta 5.000 arteako jende kantidadea espero zen Ugaldetxon. Itxi behar izan dute errepidean. Autobusentzat parkinak antolatu zituzten. Eta dena, autobus magikoa taldeak jotzen zuelako. Autobus magikoa ezakit dene, ez dut uste denek ezagutuko duten talde bat izango denik, baina bazen duela 10 urte eta 2 egun sortu zen talde bat, gaztetxo batzuk, 16-17 urte inguruko Oiartzungo gazte kantolatutako talde bat izan zen, eta 3 urtez jotzen aritu ondoren, utzi egin zuten, eta haien musika reggae estiloan edo kokatuko genuke, guretzat izan zen, azkenean justo beraien adinekoak gara, eta beraiekin batera rapatu gintuzten, eta egon ginen, algenun gehiengoa entzuten, inoa beste bat jarriko badezu zuzera jartzea eskartuko nuke agian lasaiena ere badelako beste batzuekin konpara. Eta, klaro, euki genuen ez, momentua beraien atzetik mugitzen ginena, edo kontzertua joko dute herri honetan goaz gu ere, herri horretxen jozuten han izan ginen, eta utzi zuten, eta pasa dira 7 urte. Eta 7 urte hauek ondoren berriro bueltatu dira jotzeko Atortxurroken. Izan zen izugarrizko kontzertua, nik ezin izan egon, baina esan zuten justo Ugaldetxoko jaitan sortu zienez, joko zutela kontzertu bat gehiago. Nik enuen espero hainbeste jendek entzuten zuenik autobus magikoa. Baina batean esan ziguten 4.000 pertsona espero zirela. Ia inorrez egoten ez dena auzo horretan. Eta hala izan zen. Ezin zen mugitu. Eta bazen maite dut bat, ikustea
gertukoak diren pertsona batzuk hain pozik eta hain urduri eszenariora igo baino lehen, ze bat ematekin hitz egiteko tartetxoa lortu genuen, eta bai oso urduri zeudela, baino ere, bazen, begiratzen duen jende bat, esan nondik etorri zea, edo zu zenitu 7 urte hauek jotzen hasi zinean, zergatik nin ditun 15, bai, maitu dut, eta izan zen, arte burua berezi izan zelako beraiekin bizitzea. Ez hori maite dut dago, Juri? Maite dut bat, eta maite dut ez bat. Biak aipatu dituzte. Bai. Maite dutarekin hasiko naiz. Gaur nire lagun bati ebakuntza bat egingo diote, eta atzo gauean hitz egin genuen, esan zidan ez zegoela urduri, bere kezka nagusia dela, aspertu egingo dela gero, hobetzen eta sendatzen egongo den prozesu horretan, baina, aizu, bera ez da urduri, baina ni puntu bat bai, ze ebakuntzetan, orokorrean ondo ateratzen dira, ebakuntza hau nahiko xinplea da, egunero horrelako ebakuntza asko egiten dituzte gure inguruko ospitaleetan, baina, hala ere, bida, niri horrelako gauzek pixkat urduri jartzen dute, eta orduan ere maite dut berarentzat, eta hemendik besarkada bat, eta ondo joan dadia ebakuntza hori alde batetik. Eta bestetik maite dut ez bat daukat. Etxe bizitzaren kontuarekin haserre dago. Ez etxe bizitzarekin, bere hortan, baina badago jende multzo bat, sekulako dirutza egin nahi duena beste hon kontura. Eta etxe bizitzaren kontuarekin badakizue, hau askotan esaten da, nik baino askoz hobeto azaltzen dute gaian adituek zerari den gertatzen etxe bizitzarekin, baina gauza itxusi bat gertatu zait. Etxe bila nabil, hemen nire inguruko eta nire adineko jende asko bezala, eta orduan horrek esan nahi du interneteko etxe bizitza portaletako webguneetara izena eman da nagoela eta arpidetuta nagoela, eta orduan e-mailak jasotzen ditu dela informazioarekin, esan ez behira, etxe berri hau salgai zure inguruan, edo beste etxe hau ere alokoiruan zure herrian. Eta orduan iristen denean, nahiko azkar ibili behar gara, herri bakoitzak bere errealitatea du, ni biari naizan herrian oso azkar saltzen dira etxeak, eta orduan, iristen denean horrelako iragarki bat, azkar ibili behar zara, ondo deia egin, edo zure bikotarekin hitz egin, edo zure lagunekin, gurasoekin, bankuarekin, azkar batean egin behar dituzu gestio guztiak, kudeaketa guztiak. Orduan iritsi da etxe bat, prezio baxuan, konparatuta, inguruko etxeak ze preziotan dauden, merke esango dugu, naiz eta etxe bizitza eta merke kontzeptu horiek datu zen bat, baina inguruko etxeekin alderatuta merke. Eta argazkiak ikusten ari du naiz, eta esan dut, ara, nik etxe hau ezagutzen dut. Eta etxe hau ez dago salgai. Nik badakit nor bizi den etxe honetan, eta etxe hau ez dago salgai. Eta gainera, hemengo bi argazki etxe horretakoak dira, beste bi argazki hauek ez dire etxe horretakoak, sukaldeko argazki honetan Photoshoparekin zerbait egin dute, eta ez dago ondo, orduan, pentsatu dut, estafa bat da. Eta gauza gehiago esan ditzakeze ikertu dut, zer gertatu den. Ez dut gehiago esango, baina esango dut hemendik, baiet hori egitea estafa bat dela. Gezurretazko horrelako iragarki bat egitea estafa bat dela, naiz eta zure helburua ez izan jendeari dirua ateatzea, baina horrelako iragarki bat jartzea etxe hori ez dagoenean salgai, etxe hori ez denean existitzen, ze logela batzuk etxe batekoak dira, beste batzuk beste etxe batekoak, prezio hori ez dagokionean etxe horri, eta gainera deigarria egiten duenean iragarkia. Jakin nahi nuke zenbat pertsona dauden gaur goizean bereien inguruarekin hizketan esanez noiz joan gaitezke etxe hau ikustera, ze prezio honetan eta tamaina hau interesatzen zait. Eta jakin nahiko nuke iragarki hori jarri duenak zer erantzun emango dien pertsona guzti horiei. Ze esan beharko duguneren batean, ez barkatu etxe hau, ez da existitzen. Eta iragarki hau faltsua da. Eta bertze aurpegirekin esaten duen hori edo ze aitzaki jartzen duen. Eta bai, asko haserretu naiz. Ze iruditzen zait, etxe bizitza
Eta bueno, kontu hau oso gaizki dagoela, zuk zure esperimentutxoak egiteko zentzu horretan, jendea aztoratzeko eta faltsukeritan ibiltzeko. Beraz, oso asarre nago. Eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da baitasuna tabu. Haizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Nere maite duta entzuleok alerta spoiler edo alerta da asteburuan ertzaina batekin izandako konversazioa. Ui? Bai, naiz irratian zuten ari zareten entzuleok, eta hemen natorni, esatera nire maite dut hau dela, bai? Baina zure laguna da? Ez. Ez duzu ezagutzen pertsona. Badut lagun ertzainik. Edo ezagun ertzainik, lagunak, uste dut ez. Historio honetako protagonista ez da zure laguna. Ni gasolina botatzera joan nintzen, eta ondoan, justu surtidoren beste aldean, zegoen ertzainaren kotxe bat, eta kopiloto zijoan agentea, antxe apoiatuta. Kotxetik ateratzean, parez pare nuen da, iepa kaxota. Nintzen gasolina botatzen, eta iritsi zen bere kidea, kotxe arrankatzera. Eta konturatu nintzen, kotxearen gurpilak ikaragarri gazatuta zituztela. Alegia, multa bat jartzeko moduan. Eta horren esan nahi zu barkatu, hau akaso agente bati etzaio esan behar, baina gurpiloiek oso gaizki dauzkazu, Bai, alaxe. Eta tipuak gaizki hartzetik urrun, esan zidan, bai, nahi ez egin zenbat kilometro dauzkaten? Zenen, igual gutxi, 5.000 ez dituzte izango. Eta horren hasi izan esplikatzen, kotxe hauek, hain famatu izan diren ertzainak erositako BMW berri hauek. 70.000 euroko horiek. Hauek berez etzeto zen gurpilloiekin. Ikusi, zezen marka da, txinatarra da ez ez ezautuko. Bai, txinguanka. Olako izen raro bat, nik enuna behin ikusi, enaiz gurpilletan superaditua, baina, normalean... Ni gutxiago. Ez da guere. Baina, urtetan azkenen gurpillak aldatu dizkiozu kotxeari, eta badakizu ze gurpil diren, gutxi gora bera, fidagarriak, nik uste Hancock dela hor marka mugan dagoena, merke baina fidagarri, eta hortik, bera, inventadak ez. Eta esate zidan, kotxe hauek ez ziren gurpilloiekin iritsi. Hortze gertatu da. Norbaitek, gurpilloiek, kendu egin zituen, eta hauek jarri zituen, eta diruri non dagoen, ez dakit nik. Etxe barruan esaten zuten, ez dituzte gurpilak lapurtu eta berriak erosi edo. Ez, etxe barruan ez, hori salmenta egin duen konzesionarioak saldu aurretik egin du, hau nire dedukzio bada, noski. Ez dut ikusten komisaldegian inor gurpiloiek entzen eta saltzen beste gurpilo batzu jartzen dituen bitartean, hau tailerrean egiten den zerbait da, edo konzesionarian egiten den zerbait da. Eta maite dut, ertzaina horren zintzotasuna. Ere zen mandatu gehiago, bestela deitu egingo diote arkautetik, esateko... Zutatu gehiagorik emango, baina, alaxe esan zidan da zen, baizu, eskertzen dizut, hau kontatu izana, eta gero parentesi artean nire buruari esan nion. Astelenean Euskal Herriari kontatzeko, naiz irratiaren uinetan. Bueno, haizue, gaurko saioarekin martxan jarri barko gara, eta zinemaldiaren inguruan hitz egin behar dugu. Ez dakit Imanol González Gurrutxagak nahiko duen gurekin batu, zinemaldia ez egiteko, ez... Ondo legoke. Ajea duen, astelena duen, arpegia begiratu digu horrela. Hau da, Imanol eseri hemen eta jarri kaskoak mesedez. Baina ez jarri du arpegia pixka, nahi ez duen bezala. Egia da guk ere eskaera oso garbi aztiogu egin. Baina interesatzen zaigu Imanolen iritzia. Bai. Egunon, Imanol. Uipa, zer gertatzen zaigu hemen. Zerbait badu konpontzeko. Ziazu segundu dut, Horen bai, Imanol, egunon? Egunon. Sondo, zoragarri entzuten zaitu. Ara, gure espuma berria erori egin da, gero konpondu beharko dugu. Bai, eta igual pixka volumena jistu behazu? Hau zarazu, Imanol? Bai, hori da. Hola. Bai, jarri zuet aurpegio zen, hau pixkat, hau txarraroakin, da makizkitia egun batzuk pixkat gaixo. Bueno, aztutan egon Goiuri, Imanolek gaurko kroketak ordainduko dituela. Eta bai? Ze ostiralean egin zenion Goiuriri hemen itxusikeria bat. Nahiko oso itxusia izan. Itxusia ez? Ez, nik kontatuko du ze gertatu zen, kanpo ikusle bezala, ze Goiuri zegoen hemen, eta Junek erabakiko du, 0-10 zenbat den itxusi. Baina Junei ezin zaio. Bai,
June, etorri ginen Donostiatik ostiralean. Hango set guztia desmontatu, dana txukun utzi, eta onaino, arratsalde aldia, zait, bostarriak izango ziren. Eta egin genuen deskarga guztia hemen irratian, gauzak utzi eta bar, eta nik esan nien, itxi mesedez bitartean da, furgoneta ondo aparkatzera noa, horra aurreran lekua ikusi dudala. Eta non furgoneta aparkatzen nagoela, antxe 20 metrotara, ikusten dut Imanol nere ondotik badoala etxeruntz. Imanol, goiuri bakarrik utzi dezu Jose dramatikoa, bakarrik utzi dezu. Eske, gaixo nao eta, etzan inbehar de jalen mailen, no seke, eta junintzen, da zen. Pentsatu nun, barkatu, autotoa. Holaxe pentsatu nun. June. Horrela izan zen. Gauzakerragoak egin dituzulak, ez dukentzen hori itxusia izan denik. Itxusia ez da. Bai. Eta bueltatu nintzen, dago juri izan noindik, atea izten bukatzen, dago elkarrekin junginan aruntza. Bada, zerotik amarrera zenbat. Batez ere kroketa irabazikoa etorrekin. Ez baina egia da, zerotik amarrera ezakit, zazpi bat, ez da ingrabea bakarrikan joaten badakielako emakume honek, baino... Baina gainera, izan zen pixkat itxusia ze, aste guzti alkarrekin, lanean, gozaltzen, talde lana, ikaragarezko lana, 7.000 bideo eskaini dizkigu gure entzulei, protagonista guztiak ikusezaten, gure webgunean, Naiz Irratiaren webgunean hor bigarren kafean sartze bazarete, edo zinemaldia atalean sartze bazarete, gu eta gure lankidek egindako zinemaldiaren inguruko jarraipen sakona, eta kriston lana egin genuen elkarrekin denok. Eta agurtzerako momentuan, beste mozolokote honek, egin nahi etxia joan behar dilotara. Baina, bi egunen ondoren nengo itxusia iruditu zitzaidan bereziki etzelako trenak ies egingo dit. Ez baditut 30 segundu hauek aurrezten. Mareatu ingo zen. Ez, hau da, Imanol eta Imanolen esaldi bat ekarriko dut hemen gure entzulen gana, ni nere etxetik gertu bizi naiz. Dion tipoa. Ez da bat barkatzen, Ez. Barkatu, etorri zea ona esparrin bat izati, Imanol. Ja, konturatu naiz, bai. Baina gero ondorengo kroketekin barkatua izango da. Gaur ez dakit oso ondetortz zaiten, Vale. Igual jomarroket baita azkeneko momentua. Lazka hone bazeok esaldi bat hemen bezala sesatikena, lehenengoa honek emangoik eta biharna paetak. Ez? Hoi lazka hone esateko ez? Bai, lazka hondenetik esateko. Hoxe, kroketa patzea dauzkezu bestela, hemen Junek emango izu lehenengoa, igual bigarrena paetak, hirugarrena goiurik. Bai. Gaur bazpare Junek ez dauke presik, ez, alditeko? Bakarrekan kroketa jateko denboa baukatu. Barkatu. Hemen ere labankadatxoa egon da, Hemen ere labankadatxoa egon da. Bueno, basiko gara toki batetik, eta da Jose Ramon Soroizek irabazi duelako, interpretazio honenaren zilarrezko maskorra exeko bat izan da, baina guretzat sari osoa berea balitz bezala. Soroiz entzungo dugu, eta gero galdetu nahi dut Imanoli, berarentzat ere ze suposatzen duen, zure film laburretako bitan, Jose Ramon Soroiz izan delako aktorea. Jose Mari haingi hoi zoragarria idazteatek, eta bi hoi baitaren itaz gogorratzeatek. Eta Vicente personaia aurre ateatzen lagundu diezuelako. Baita ere eskerrak eman Moriarty eta pelikulako ekipo guztiari. Zoragarri izan dalako behakin lan egitea. Ni hor barruan etxoan, nahiko bildurtuta baino maitasuna sentitzen nian ekipoen aldetik, lagundu nahian, mimatu, eta hori izugarri izan nuen, horrekin indarra hartzen nian. Eta indarra horrekin aurre segitzen nian, eta ne buru izaten itxuan, ezindek atzea egin protagonista eiz, ezindek utxi egin. Eta horreatik esan egin sari hau ez tala nerea bakarrik bai, nik aur gaben etxea emango epainan. Parte hartu duen, pelikula honetan parte hartu duen jende guztiaren adala esan nahi. Hoi izan nahi du. Baita ere, esan Jose Marita zeai 50 urte mate dituala mundillo honetan, eta maspalomas izan dela inork emandiketen saririk handiena. Maite zaituztet eta mili esker. Bagok ere maite dugu Jose Ramon Soroiz eta bere diskurso honek ere onkitzen duet honor eta uste dute
Jose Mari eta Aitor eta Moriartitarako orokorrean ere unkituko zirela noski, baina Soroizen ibilbide luzea da, eta Imanol zure, zinemagintzaren erdi esango dugu, Soroiz protagonista duzula egin duzu, zure 4 film laburretatik, laugarrena estrenatzeke dago oraindik, lehenengo 2etan, ez usteko Talkan eta Nigandiken, Soroiz protagonista, eta uste dut, zure alboan lanean aritu garenok ere, ezagutu dugula Soroiz bat, ikusten dugun Soroiz hori, Soroiz beldurtia, Soroiz zalantzatia, baina gero, paperak borobildu egiten dituena. Bai, da aktore bat oso insegurua eta beti galdera pila bat iken dituna, eta beti sentitzen da ez dala guztiz ondo ikena dena, eta zentzu hortan iruditzen zaiten, beha ezagututa eta parte baita ikusita pelikulak zeuzkan zailtasunak, aktore ona izatez aparte, demostratu dela baita aktore lan ona indula, baita adin hontan atrebitzea eta ausartzea gauza berriak itea eta bere adinakin pantalla baten aurrean bilutsik jartzea eta ez dakit irutzait zentzu hortan baita zinemaldi hontan ikusi dugu ez dakit asko aipatu zen, baino zinean orokorren badaula romantizismo puntu bat nun zuzendaritza eta aktoren artean daon historioak, ez? Daude historio beti gogoratzen dienak, jone batzuetanen kasuna adibidez aipatu zigun bezala, egontzan casting prozesu oso luze bat diken eta azkeneko momentun edo prozesu guzti horren ondoren topatuzun bere protagonista, eta Soroizen kasun baita olako historio romantiko bat sortzen da nun beak hasiera baten ez etzantzun, etzan oso gai ikusten, gai ikusten zan pertsonaia abordatzeko eta beak esatezun bezala, beha ikusten zan pertsonaia hori egiten. Baina gai tabu batzuk sortu zizkion hori. Hori da, zalantza hori sortu zizkion eta hasiera baten etzan oso seguro ikusten, baina gero bukaeran ikusten da ez oso ondo intzula zaparte baita gai izan dela sari bat irabazteko eta guandik hemendik aurrera etorriko dien guztioiek. Orduan, irutzait hori oso interesgarria dela eta bai demostratzen dula edo bai erakusten digula askotan zuzendariak igual izango gala oso tikismikiz edo izango gala oso estriktuak modu oso zabal baten, baino horre baita bere emaitzak ematen ditula eta buruan zerbait baldin baukazu edo ja ikusten baldin badezu oso garbi zein dan zure pertsonaia edo zeinek gorpuztuko duen zure pertsonaia alik eta hoberen, normalen zerbait jatik izaten dela. Badaude aktoreak asko zuzendu behar direnak, eta beste batzuk hainbeste ez, baina Soroiz bada, desente zuzentzen uzten den, edo zuzendariaren zuzendaritza hori asko eskertzen duen aktore hori, da gero emaitza ikaragarrigunak ematen dizkizuna, baina ez da beste aktore batzuk badira, ez? Ja oso landuta dakarretenak berea eta badakizunak, bai, lau gauzatxo zuzendu, baina Soroizek berriz, Soroize badator nahiko biluzik eta hasten da eskatzen, ez? Venga, goazen lantzea hau. Bai, eta kurioso da, beak parte hartuzu nire lehenengo 2 film laburretan, nik esperientzia oso gutxi neuken, eta behaz etorren ja telebistan lan asko itetik, zinean lan asko itetik. Orduan, egia da, dala aktore bat asko zuzendu bartzaiona, baina aldi beren ez duna asko behar. Hau da, beak pentsatzen du zuzendaritza asko behar dula, beak sentitzen du dena gaizki iten dula, edo dena gaizki ez, zalantzati da denbora guztin iten duen lanagatik, eta pentsatzen du ez dakila guztiz ondo iten nahi den edez, baina aldi beren da aktore bat bi indikaziokin ja oso ondo ulertzen duna, horri buelta asko ematen dizkiona, batzutan igual gehiegi, baino oso errez ematen dizuna eta hori izango da aktore batentzako eta batez egolako aktore on batentzako, nun ematen dizkizun aukera ezberdinak, ematen dizkizun pertsonaia ezberdinak toma ezberdinetan, eta hori baita oso interesgarria eta oso aberasgarria baita. Izu Imanol, aipatu duzu Sara Fantoba eta aktorearen garrantzia, eta nola askotan zinema gileok edo zuzendariok daukazuen buruan hor hau behar dut, edo hau ez da, ez? Eta Sara Fantobari gertatu zaio, eta eskerrak Olaia Guaio deskubritu dugulako, eta lenguan baiestatu zigun Fantobak Olaia Guaio aktori izateko etorri dela, eta geratuko dela. Polita, Olaiak deskubritu duela bere bokazioa
Erabat. Eta uste dut industriak ere euskal zinemak behar duela, ez? Inongo meriturik kendu gabe gure pelikuletan hain presente dauden aktorei, baina batzutan anistasun aurpegi aldaketa bat ere eskertuko genuke, batez ere pelikulak oso denbora gutxian estrenatzen direnean, ez? Eta badituzu 5 pelikuletan aktore berbera, bueno, uste dute gure star sistema azten joatea ere gauza ederra dela. Baina galdetu behar nizun, ze Leicester, Nueva York erazoaz, zure azken film laburra, anai rematatzera, eta bertan izango duzu aktore protagonizetako bat, eta aktore protagonista hori ere, bada pixka bat Olaia Aguayo, bada inoiz interpretazioan egonezten, eta oso ausarta aukeratu duzun aktore bat. Bai, egia esan, kostatitza egun baita erabaki hori hartzea, hasiera baten pertsonaia gaztegoa izan martzun, baino bai ez dakit, irutzait, bueno, aipatzearen Aitor, izen aztu ingo zait, bere izen artistiko jaiegun da, musikaria da lako bea, Aitor Martínez esango nuke, baina guain justu burua juten izait. Bai, Martínez Darizi. Bai. Hori da, Aitor Martínez. Bai, egia da, hori, hasiera baten bere badauka begiradan zerbait, kamarari nahiko errez jute zaiona, eta hori, begirada simple batekin ja gauza asko esateko gai dana, edo bintzat oso espresiboa bihurtzen dana, eta ez dakit, beak inoiz aktore lanik ingabere, ez dakit, bere bideotan eta hemen duela 2 urte, ez? Hori kontatu behar nuen, polita dela, bigarren kafean jaiegun bezala, musikari bezala, etorri zenean, zu bigarren kafeko elkarrizeta akustikoen bideoiek sortzen egoten zara, eta handik buruan piztu zitzaizula zerbait. Tiponen begiradan badago zerbait, gerora 2 urte beranduago pelikularen castinga bukatzen ari ginela, edo faltazela oraindik ez, aktore protagonista hori, etorri zitzaizuna, tiponek eukidezake gaitasun hori. Bai, ez, eta hori grabatzen nahi nintzen bitarten da, eta gero ikusi zanen emaitzan, nabaritzan beak etzan aktuatzen nahi, etzan fikziozko ezer burutzen nahi, baina bai nabaritzezan begiradan bazula zerbait oso espresiboa eta bazala gai atentzio hori, ikuslean atentzio hori hartzeko eta begira goteko, baina bere musika proposamena oso interesgarria izaten da, oso ezberdina da, eta irutzait kasu hortan, itxura mantentze hori eta zaintze hori oso garrantzitsua dela baita. Goiuri, Aitor Martínezekin inoiz goia tiraziko balu, edo ez dakit, edo zilarrezko maskorra zinemaldian, merituaren erdia Imanolena, eta beste erdia bigarren kafearena esango dugu. Bai. Sin duda, claro. Noski. Hori horrela da. Txaitorrena ez? Bueno, baina hori ulertzen da, hori mundu guztiak asumituko du, ez? Aitortuko dio meritu hori. Eta gaina, saria jasotzen duenak bere esker honen hitzaldian orokorrean ez du bere burua aipatzen. Egia da, Ursula Korberok ez dut gogoan ze sari irabazi zuen pasaden urtean, baina egia da hoi hartzen handia izan zuela, momentu batean esan zuela. Bueno, eskerrik asko nire bikote, eskerrik asko gidoilariak, eskerrik asko, eta eskerrik asko ni neu Ursula puta ama bat izatagatik, uste dut horrelako zerbait esan zuela, baina orokorrean hori izan gertatzen, orduan eskerronak ematen hasten denean, zatitxo bat Imanolentzat, zatitxo bat familiarentzat, zatitxo bat lagunentzat, eta zatitxo bat bigarren kafearentzat. Hori da. Aber gogoratzen da. Ondoren, gogoraziko dugu. Zaukagu lotxareko, jo. Aizu, Mas Palomas filmaren inguruan ari ginen, eta hor ari ginen aipatzen nolabait, Jose Ramon Soroizen sari borobil hori, eta osango nuke bilbide guztian zehar jaso duen saririk potoloena ere badela, eta arke, eskerrona adiratzi de bere diskursoan, aipatzen ari ginen diskursoak, nor eta, zuzendariei, eta bereziki Jose Mari Goenaga gidoigileari. Biak izan genituen gurekin, Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga, eta hause kontatu ziguten, oraindik Mas Palomas, estrenatu berri zegoenean. Nik uste dut, ausarta dela esaten denean, ez dela, nire ustez ez da esageratzen. Bai ikutzen ditu gai batzuk ustez askotan ematen duenak gizartean eta oso erraiz da barra erabiltzen dianak, eta ematen duela, hori ja, inkluso batek edo besteek esan da, gaindituta da, ez da horri buruz eta behatzen ibili jarri, baina gero konturatzea, eta pelikula egiten ere bat konturatzen da pixkat, zaudenean murgilta prozesuan,
gai horiek ondiokan beste buelta bat edo gehiago behar dituztela, ez? Eta, bueno, azkenean pelikula batek sortzea, gizarte batien olako eztabaida horrek ero bentze jartzea fokuen eta beharrezko ikusten dugu, eta gaina guretzat politia. Bai, baina egia da baita ere, pelikula egiten genuen momentuan nik uste ez genula hori pentsatzen. Hau da, zuk egite duzu azkenian, edo kontatze duzu barruan dakazuna, edo historia idazten duzu eta ez zaude pentsatzen, hau oso ausarte izango da, edo gauza ausart bat egiten ari gea, ez. Nik uste hori gehiago ateatzen dela behin estrenatzen danean eta publikoaren hori ikuspegiarekin, ez? Osatzen dan ausardian nik uste orduan osatzen dela, ez? Zu egiten zaudenean haizea pentsatzen ze behar dezun historia hori kontatzeko eta kitxo ez. Hortxe kontatu zigutena, egia esan, asko ematen du, ez, Maspalomasek hausnartzeko eta zuzendarien aldetik ere, ikusten da, ez, puntutaraino gidoia ere goena garen esku egon den, zuzendaritzan biak egon diren, pixket Moriartytar energia hori guztia ere biltzen du nolabaite pelikulak, eta hori izan da nolabait, esan dezakegu euskal zinemaren, zinemaldiko nolabait, pelikula distiratsuenetako bat, ez? Uste dute, pelikulak oso kritika hona izan duelako, zinemetara dagoeneko asteburuan iritsiko da, okerazpa naiz, ez da? Hau beraiekin aipatu genuen, baina tira, iritsi da. Hori da, aurreko asteburu honetan iritsi da. Hori da. Astelenen gaude, jaztekin non bizin izan. Baina izan dira bestelakoak, eta, tartean, ez dakit, asko izan dira gurekin izan dako protagonistak, ez dakit nondik jarraitu nahiko zenuketen, baina esaterako Irati Gorostidik jaso du epaimaiaren, New Directors Kutxabanke sariaren epaimaiaren aipamen berezi hori aro berriagatik, eta uste dut izan dela ere, nolabait, zinemaldi ontako pelikula nabarmendu horietako, ez? Ikual zinema aretoetan, Karmele edo Maspalomas edo inkluso Jone batzuetan bezalako pelikulen arrakasta takilleroa izango ez duena, baina zinematografikoki benetan interesgarri sortatu duena. Uste dut gehien iman hori gustatu zitzaiola denon artean. Uste dut jakin min asko zegoela pelikularen inguruan. Nire inguruan behintzat entzun dudanagatik, jende asko aipatu dit. Oraindik ez dut ikusi, baina badakit zein den, ez? Agian aipatzen duzu beste pelikula baten izenburua eta galdetzen dizute, eta hori, eta zer da pelikula hori, edo zeinena da, aro berria aipatu, eta jende asko esan dit, bai, hori da, Nafarroko komunitate horri buruzkoa ez da, bai, jakimina daukat, eta uste dut sortu dela, horrelako kuriositatea jendeak baduela pelikula ikusteko. Bai, eta euskal pelikula guztien arten denak oso ezberdinak zian elkarren artetik. Eta hori baita iruditzait oso interesgarria dela. Jone batzuetak pelikulak aurkezten duna da oso drama intimista bat, kostumbrista esango nuke, edo kamera oso librekin mugitzen dana, Maspalomasen kamera oso kontrolatutago dago, eta mugimendu asko sortzen ditu, baino dena dago traveling edo estedi baten gaine jarrita. Eta adibidez, aro berria, nik uste bere garaien, eta Irati baita komentatu zuen bezala, da oso proposamen ezberdin bat, ez bakarrik irudia oso zoragarria dalako, eta historia baita oso interesgarria dalako, baizik eta komunitate hau kontatzeko garaien, juntatzen dira fikzioa eta ez fikzioa, eta azken baten da dokumental bat, baina ondo da, rekreaziokin eta historikoki bilaketa eta investigazio prozesu oso luze baten ondoren datorren pelikula bat. Orduan, hori baita, irutzait oso interesgarria dela, eta dela, igual Euskal Herrian, zaletasun asko haukau fikzioakin ez barkau, dokumentalakin, eta guztia ezaigu dokumentalgintza, eta nabarmena da Euskal Herri mailan zuzendari gehienak dokumentalea jotzen dutela, baina irutzait kasu honetan, eta Iratin bere filmografia ikusita, dokumentaleti datorrela batez ere, eta bere lan hori aztertuta gero ikusten dugu fikzioan baita guandik gauzak aldatzeko daudela, eta proposamen ezberdinak mainstream edo bizkat konbentzionalago ere saldu daitezkela, eta baita, zuk aipatu duzun bezala, jendeak ikusteko aukala, eta irutzait fikzio ezberdin bat izateko hori arrakasta nahikoa dela. Ez da pelikula bat, gazteka inbeste esaten duten sinmas uzten zaituen horietakoa. Zinematik atera, eta
gorroto edo amodioaren ertzetatik gertuago gongo zara, besterik gabeko giroan, baina hau izan zigun irati Gorosti. Nik esango nuke dela fikziozko dokumental bat pelikula, azkenean bada dokumentala dokumentu askorekin lan egiten duelako, eta dokumentu horiek nolabait badaudelako pelikulan jasota. Azkenean ikusten ditugun egoera eta irudi eta hitz gehienak badaukate oinarri bezala ikerketa hori eta dokumentu horiek. Trama bat baino gehiago, edo historia bat, edo mezu bat, edo diskurso bat baino gehiago. Eta badaude hor, pelikulan sartuta dokumentuak nolabait, baino fikzio bat da, azkenean hor aktoreak daude, badago, ambientazio lana, kristona, osake fikzio hutsa dela esango nuke. Eta elkarrizketa horiek aipatzen zenitunak, badaude orain Tabakaleran ireki den erakusketa batean ikusgai, eta elkarrizketa horiek, niri gustatzen zaidana, material horretatik da, baita ere, hor ez dagoela argi, pertsonaiak, hor ikusten ditugu pertsona batzuk kamerara begira hitz egiten, eta hitz egiten dutera pertsonaien lekutik, momentu batzutan, baina gero oso, nik esango nuke nahiko begibistakoa dela, azaltzen ditu. Hor Irati Gorosti diren hitzak, eta nolabait, ari gara euskal zineman oinarritzen, eta nolabait euskarazkoa ez, baina euskal zinema kontsidera genezaken pelikula bat izan da, Urrezko Maskorraren irabazle, Los Domingos Sundays, Alauda Ruiz de Azu Arabarraren pelikula, gainera, bere protagonisten artean Nagore Aranburu edota Patricia López Arnaiz bezalako aktoreak dituena, inork ez ezala pentsatu guke Los Domingosi uko egin nahi genionik, kontua da, euren prentsa arduradunek, ez zutela denborarik atera, beraien protagonista diren bi aktore euskaldunak gure setetik igarotzeko. Saiatuko gara, Nagore Aranbururekin lasaiago hemen bigarren kafean aritzen nolabait, egin dituen proiektu ezberdinen inguruan, ze uste dute nolabait honek ere Los Domingos pelikulak usaina bat duela Goya sarietan oso sariduna izango den pelikula batena, eta Patricia López Arnaiz eta Nagore Aranburu bezalako aktorei ere izendapenetarako aukera emango dien pelikula bat da. Nahiko nuke datozen egunetan hartu tarte bat zinemaldian edo zinemaldiaren giroan izan diren pelikulen ikuspegi politikoari buruz aritzeko. Batez ere egon direlako pieza batzuk zuriketa joerarako, zuriketa arriskua izan dutenak, hemen ere bada horretarako, eta naiz irratiaren uinetan azaldu zuten gure lankideek, baina kaso sakonago, edo behintzat beste pelikula batzuekin batera, atal luzeago bat egiteko ere aukera emango liguke. Zineak izan barduelako kulturaren eraldatzaile, hori sinisten dugu, baina politikoki zuzenak edo politikoki nolabait kritikagarriak diren egoerak zuritzeko balio baldin badu, horre alertatxo bat piztu beharra daukagu, eta uste dut garrantzitsua dela, eta Los Domingosen gertatzen dago kristautasunaren, elizaren jarrera sektarioekin eta bar, eta hori ere ekarriko dugu gurera lasaiago, baina Los Domingos izan da, Urrezko Maskorra irabazi duen pelikula, eta nolabait konfirmatu duena Alauda Ruiz de Azua zinema zuzendari oso sendo bezala, eta hori zalantzari gabe batxalotzekoa da. Epaimaiaren sari berezia Good Valley Stories entzat, Jose Luis Gerin, asko esan zuten pelikula oso luzea egiten zela, pixkate aspergarria zela eta bar, baina epaimaiari asko gustatu zaio. Badaukagu zuzendari honenaren Zilarrezko Maskorran ere Six Day in Spring, hemen Joaquin Lafuz belgiarra, hau izan zen nolabait sail ofizialean hainbatek txalotu zuten pelikula, interpretazio honenaren Maskorrean aipatu dugu, Jose Ramon Soroiz eta berarekin batera, Her Heart Beats in Its Cage, Zhao Xiaone txinatarraren lana, eta taldeko... Bere bizitzari buruzkoa, aktoreak bere buruaren papera egiten du pelikulan, eta oso txalotua izan zen aurretik ere bere lana. Nik 30 segundu hartu nahi nituzke Inigo, esateko, hala ere, ze jende asko egongo da entzuten, eta gertatu izan zait inguruan, zuri gustatzen zaizkizun pelikulek eta epaimaiak saritu dituenak ez dutela bat egiten. Eta, esan nahi nizueke, lasai egoteko. Hau askotan, baietz hemen badaudela irizpide tekniko batzuk eta irizpide zinematografiko batzuk, baina zuri gehiago gustatu balin bazaizu, saritu ez duten pelikularen bat. Edo zuk ikusi balin baduzu, saritu duten pelikula bat eta zuri ez bare zitzaizun bat ere gustatu,
hori guztiz onargarria da, Eta horrek ez du esan nahi, ez dakizula ezer, zinemarien inguruan, edo haze gustu txarra daukazun. Eta epaimaiak ez dauka beti arrazoi. Hori ere, gertatzen delako berez. Zurek nahiago izan duzula beste pelikula bat, edo irabazi duen, pelikula honenaren sari irabazi duena aspergarri iruditu zitzaizula, aizu, hori pentsatzea ere, zilegi da. Bai, eta pelikula aspergarri askok sariak irabazi dituzte. Bai, eta aparte, saritu bakarra egoten da beti. Ezin dia denak sarituk izan. Orduan, bat saritua atera dalako ez dusan nahi beste guztiak txarrak dianik, edo ez dutenik merezi sari hori. Besterik gabe, leku guztietan bezala, eta bizitan gertatzen den bezala, batzutan ez da lortzen, eta ez da zutan bai. Hemen beste sari euskaldun baterako saia bazegoen, asko uste zuten Nagore Aranburuk taldeko interpretazionenaren zilarrezko maskorrerako bazituela aukera, gainera pelikula ezberdinekin egon delako bertan, baina Camila Plate argentinarrak Belen pelikularen protagonistak ez kide denak, taldeko interpretazionenaren saria da, jaso du zilarrezko maskorra, eta gero badaude, Six Day in Spring pelikulak, nolabait berriz ere, beste sari bat, gidoi honenarena, Joaquin Lafosse berak, eta Claude Duponchel eta Paul Ismaelek jaso zutena. Badira gehiago, argazki honenaren ingurukoak, Los Tigres, Pau Esteberentzat, zuzendari berriaken Weightless pelikula daniarrake lortu zuen nolabait garaipen hori, baina... Nagore Aranburuk behar du Nagore Aranburu saria. Eta urtengo Nagore Aranburu saria da, bai. Eta Goya sarietan Antonio de la Torrerentzat. Ze bi aktore hauek, lan askotan ikusten ditugu urtero, eta sari bati beraien izena eman eta listo. Nik ala ere, uste dute taldeko aktore honenaren izendapena behintzat merezi duen aktore bat dela Candido Uranga, Mas Palomasen egiten duen lana, iruditzen zaidalako pixkat soroizen protagonista paper horrek eklipsatu duela, baina ikaragarrizko lana da, niretzat Candidoren bizitzako papera ere bada, eta uste dut hori ere badela gidoi on baten eta zuzendaritza on baten emaitza, beraz, soroizek eskarrak eman zizkien bezala, ez, bere zuzendariei, Mas Palomasen emandako protagonista horrengatik, uste dut Candidok ere baduela zer eskertu, eta alderantziz zuzendariek zer eskertu, Candidoren autua egin zutelako, eta uste dut Candidok egon barko lukela hor, baina hori guzti ikusiko dugu, Goya sariak ere aurrerago iritsiko zaizkigu, guk orain 11 minutu ditugu, eta aurrera egin behar dugu, azken ordukoaren bila joateko gure estudio zentraletara, Perez daukagu, gure lankide Iraia Kambra. Iraia, egunon? Egunon, estatu batetako Michigan estatuan izandako tiroketan 5 pertsona hil dira, tartean erasotzailea bera, eta gutxienez 10 lagun zauritu dira. Gertakari igande goizean izan da, Grand Blanc herriko Jesu Kristo azken egunetako santuen elizan. Tiroketa goizeko 10:25 hasi zen, Sanford izeneko gizon batek bere autoa elizaren kontra jo, eta ondoren tiroka hasi zenean. 3 lehergailu improvisatu ere aurkitu dituzte inguretan, eta sutea piztu zuen erasotzaileak eraikinaren barruan. Sua dagoeneko kontrolpean dago. Poliziaren arabera ez dago jada herritarrentzat mehatxurik, eta gaineratu dute erasotzailea Marine Corpseko kide ohia zela, eta hainbat gatazka militaretan parte hartu zuela Iraken besteak beste. Bere bilbidea hainbat domina jaso zituen, ala nola Guda Globalaren zerbitzu domina eta portaera onaren domina. 100 laguntza den elizan zerbitzu erlijiosoan tiroketa gertatu zenean, 2 biktima barruan aurkitu zituzten eta beste batzuk kanpoan. Gretchen Whitmer Michiganeko gobernadoreak violentzia mota oro onartezina dela adierazi du, eta Grand Blankeko komunitatearekin elkartasuna adierazi du. Bestalde, estatu batuetako fiskal nagusiak eta FBI-ko agentek ere bertaratu direla baieztatu da, ikerketa zabalik dagoen honetan. Donald Trump presidenteak esan du erasoa kristauen arkako beste oldarraldi bat izan daitekela, eta indarkeria epidemia geldiarazteko deia egin du. Hori gaurkoz kontatzekoak. Eskerrik asko Iraia Kambra, Eguerdiko 12 informazio gehiago hemen naiz irratian, eta guk zinemaldiaren inguran izandako hausnarketa hau pixkanaka bukatu egin beharko dugu. Imanol González Gurrutxaga oztu zen zinemaldian zehar, Goiurire gaixotu zen, badakizun nork ezin duen inoiz gaixotu hemen, ez da June? Nik. Bai, hoxe. En fin, zibilizate zinemaldian? Ez, nik ezakit Imanol zertan ibili, baina nik uste dut berdina gertatu zaigula, bioi kontua da egun batzuetan hotza egin duela, bestetan bero egin duela, temperatura aldaketa handiak egon direla aurreko astean, egun batzuetan ibili gara beroki egin eta bestetan sandaliekin, eta horrek asko eragiten du. Hala ere, badakizu zer duzuen lausotasun termiko gutxi. Badator berriz.
Berak dena ondo egiten. Ez, bai. Hau hemen mai gainean jarriko dugu, bai. Goiuri eta Imanol dira entzuleok zuek ulertzeko temperatura 22 graduta igo da eta ze beroa egiten duen, denak enduko dut, manga motxitan jarriko naiz, porque kiston beroa egiten du. Hortik 2 minutura ate bat zabaldu da eta oski hotza daukat, eski ez dakiz zer, eski jertxea jarriko, kotxean zoaz eta bapatean aire girotua 16 gradutara, dena full, eta zeukezu beroa eta baita, eta jertxea zaitik ez ezuk entzen. Aire girotua tope jarri beharrean. Gero, alrebez, kalefazioa 27 gradutara jarri, eske hotza daukat. Hombre, maitia, etorri zara tiradun kamiseta batekin, eta horrelakoak. Hori zarete Imanol eta Goiuri. Ez dago batera dos. Ja. Badakite txinatarrek ere arrazoia daukadala. Bai. Hau esan da? Agur, Imanol. Zinemaldiaren inguruan zerrek gehiago aipatzeko daukagu? Ez, nik esan barrun, txinatarren ondorioz lurra azkarrago da bilela. Zer? Bai, presa bat sortu dute eta pixkat azkarrago da bil. Bai? Oso ondo, baina ari zarete pixkat ni bat egiten, Inigo Asensio bat egiten. A ber, zer da? Notizia horrek 4 hilabete dauzka. Goiuri adibidez guantxin geratu. Baina begira, nik ez. Bai. Alako zama ezarri dute munduaren periferian dagoen, zera batean, presa batean. Munduaren periferian? Ze kontzeptu politia. Bai, lurrazalean nola baita esateko. Ardatzarekiko, nuklearekiko horrek sortzen duen palanka eragineaz eta bar, nolabait, desbideratu dira ez da miliametro, eta horrek sortu du egunean ez da milisegundo edo milizentesima azkarrago iluntzea. Nera mari kontatu behar diot. Impertzeptiblea da, baino, uste dut NASA izan dela atzeman duena bere teknologiarekin, sortu da hemen lurraren ardatzaren nolabait inklinazio oso txiki bat, ikuste zina dena noski, baina teknologikoki nabarmentzen dena. Nos fungigan. Nere amari kontatu behar diot, nere bizitza guztian zehar entzun izan dut nere ama egunkaria irakurtzen, eta edozein albiste irakurtzen zuela, bere erantzuna zen. Txinatarrak esnatzen direnean. Txinatarrak esnatzen direnean. Eta hori askotan, eta begira, hau kontatu behar diot, berze iruditzen. Nik kontatu dizu Zuramari ere, egunen batean kontatu behar dugu gure lagun hemendi pasatzen den gizon guaporrekin, gizon guapo ditzen dioguna, laguna da, eta ura 80ko hamarkadan Txinan egontzan. Eta kontatzen du nola jatetxetara sartzen ziren sukalderaino aukeratzera janaria. Eta zut, berek historiotxoak Txinaren bisitari buruz Zuramari asko gustatu gulitzizki. Oso da, elkartuko ditugu. Igual, lasaitu egingo zen, txinatarrak gizakia hartu egingo lituzke. Berak, ez da kontua, berak zati arragoak edo, ez? Akaso Zurama ez da konturatu, eta abanguardia politikoan dago, eta BRICS zalea morratua da. Zegin duzu BRICS buruz Amari? Zegin duzu berarekin hori buruz? Ez dut zinez BRICS. Esai duzu Zuramari, ze pasatzen ari den munduan. Vale. Eta hau dena zinemalditik datu. Ocho, ondo. Imanol González Gurrutxaga, datozen egunetan akaso puri-purian tarte osatuko dugu, baina gaur gomendiorik ez dago entzuleok, nahikoa badugu zinemaldiko estreno guztiekin, eta hori bai, akaso errepasotxoa egin barko genuke, zinemetan zer ikus daitekeen ja eta zer ez zuego oraintxe egingo, baina datozen egunetan saiatuko gara azaltzen bida. Dagoeneko Jone batzuetan zinemetan zegoen eta jarraitzen du, Mas Palomas zinemetan da, Karmelek pixka bat gehiago itxarongo du, uste dut, iraiako 26 uste zela, beraz asteburuan estrenatu da. Lourdes Iriondoren dokumentala azaroaren 22an uste estrenatzen dela. Batzuk oraindik pixka bat itxaron beharko dugu, egingo dugu zerrenda eta kontatuko dizuegu. Karmele gaur bertan ikusgai dago, adibidez, Bilboko Golem aretoetan. Baina, akaso estreineko pase izango da? Ez dut Euskal Herriko beste zinetan topatzen. Egingo dugu lantxo hau eta esango dizuegu entzuleok. Nun ikusetzak ez duen, guretzat hain mugarri izan diren zinemaldiko Euskal pelikulek. Imanol González Gurrutxaga zintzibili eta laizter arte. Agur. Eta zaindu eztarria. Bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I was always right. About the morning. Oh.
I'm an old shoe. Danced above the blaze. Never stopped crawling. Over black dunes. And I'm waiting for you. Waiting forever. Are you awake now too? I'm always one. Without a warning. Old days reappear. Lift away. Past the gate, desert keeps forming. Underneath the black moon. And I'm waiting for you. Goizeko 11:12 minutu dira entzuleok Wilcoren Black Moon ari gara entzuten, astelehen hontarako kantua, proposa kantu, goxoa, kantu leuna da. Jora berean bixi xamarra. Erabat lokartuko etzaituena? Vale, bai. Ez? Goxoa, segun, ritmo de la noche leno sarreran jarri dugu, eta horrek pixka igual ateratzen zaitu puntutik, ez? Bueno, eta zesaten diazu. Zure txakrak desalineatzen ditu pixka. Kupelaren beste abestiaren inguruan. Ospeak ligatzeko balio badu, aita santua da munduan gehien ligatzen duena. Segulako letra iruditzen zait. Oso zoragarria. Ospea eta fama latza botazuke, alperrik aldituzu horrein beste urte. Ligatuko balitza ospearen truke, gehien aita santuak ligatuko luke. Zoragarria. Izan ziteken garai hartako, ez dakit, egainaren bertso batetik ateratako letra. Ez dakit zer esan. Akaso eurena da, besterik gabe, baina oso bertso doinu eta bertso egitura du, ez? Esango nuke. Bai, eta gaina, kantatzeko moduan ere, bai, gatu ditu gaina. Bai ez, bai. Bada, Karmele pelikulan momentu bat, ikusten duzen erako entzuleok, kantatzen hasten dena tipo bat, kantu oso polita da. Badirudi entzun duzula jada, alegia, melodia nahiko ezagun izan daiteken melodia batetik moldatutakoa da edo, ari da, ustut, Parisen auregi edo, horrelako baten atarian jotzen tipo bat gitarrarekin, beste biolinarekin, da bat kantuan. Eta lazka txikiren timbrea dauka. Eta kantuare bada pixkat bertso kantu iroko zerbait, eta bai, interesgarria da hori, eta nola batzutan, ahotsek ere bagara matzaten beste leku batutara. Aizue, konturatu naiz, gure horrengo kolaboratzaile orkesteko kantua badugula dagoeneko, eta kantua onakoa dela. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotzen alde. Frenorik gabe, taila pandero, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero, onkiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada.
Kantonekin miruaren salda badago kantuarekin aurkeztuko dizuegu. Gaur berriz ere Lander Kornago egunon, eta ongit horri, Lander? Bueno, gaurko sarrena aipatu dugu, gaur crunchy jarriko ginela. Ze, jaki kurruskarien inguruan hitz egitera zatoz. Bai, gaur gastronomia eta zitzengo du, baina baita pixat zientziaz. Bai, gastronomoei imazdea edo ikerkuntza eta teksturekin jolastea, eta hori guztiare asko gozatzen zaizue. Gainera hortan aritu zara azken... Filia arrarotxo badakau gastronomo guzti. Ados. Eta galdera bat bota diguzu, nolabait, tarte hau abiatzeko. Lehen pegilekuna lankideare egin diogu eta galdera gustatu zaio, baino ez du erantzuna ematen asmatu. Zergatik gustatzen zaizkigu elikagai kurruskariak, eta zer gertatzen zaio garunari crunch soinua entzutean. Hori da. Erreflexio etorri zaiten, mendala gutxi, etxen neon eta sagarroa jaten egitzen. Esaidazu mesedez, Lander Kornago, esaidazu mesedez, gure arteko harremanaren etorkizuna pixkat dantzan jarriko du honek, sagar hori, etzela Pink Lady sagar bat. Eskerrik asko. Banekien nik plater zentral bezala bere bizitan mingaina saltxan duen, tripakiak egiten jaioa den, eta batxurizopa egiten erakutsiko digun pertsonak, ezintzuela Pink Ladya atxalotu. Hori sentitzen dut? Bale, barkatu. Hau zer da, pelikulena bezala, ez? Zer, nik badakit txokolatezko donutxa ez dela sukaldaritzaren ikuspuntutik jaki erakargarriena, ez osasuntxuena, ez osagai interesgarrienak dituena, baina niri txokolatezko donutxa gustatzen zait, Pink Ladyarekin hori gertatzen zait, asko zobeto nire aitak atzo bertan jaso zituen sagarrak, baina baserritik, baina Pink Ladya gustatzen zaizkit. Zure aitak atzo sagarra jaso zituen? Bai. Uste dut Juan Jori eskakizun bat egin bar diogula, ez? Bai. Horrela, zuzenan egingo diogu. Juanjo, hemen naiz irratian bigarren kafean zuzenan ari garen honetan, eskatu behar dizugu, sagar batzuk ekartzea gaur redakziora. Bale, sagarrak eta txaiotea nahi duzu? Bai, txaiotea ez dut inoiz erabili, baina esan diate oso goxoa dela. Txaiotea ere uste dut, Juanjok badaukala. Hori nahi gudu, eta gainera gauzat esango dizuet, egunero sagar bat jango bazenute, etzinak di Imanoletazu gaixorik ibiliko. Hortxe eskakizuna eginda Juan Jori, sagarrak nahi ditugu, eta egiazko sagarrak nahi ditugu. Baina, berriz ere giro kurruskarian, zuk sagar bat kozkatu, eta zerbait pentsatu zenuen hor, zerbait gertatzen ari da. Pentsatu nuen, zati guztaba zaigun hainbeste soinu hoi eta esperientzioi. Orduan esan dugu guazen pixka bat ikustea. Eta ikusi nun, kurruskaria ez da zaporea, ez da sentsazioa, ez da azken esperientzi bat dela. Zientifikoki esperientzi bat bezala definitzea, ze hau hainbeste sentsazio, soinu eta baita itxurak papera handia daka elikagai hortan. Horratikan esperientzi bezala definitzea, eta zon, ostia, zeratikan, zergatikan uste dugu hainbeste esperientzioi bizitzea, ez? Eta pixat ikusten hasi nintzen, eta daka bere evoluzio ikuspuntua dala pixat hipotesia handiena, gure garunari esaten zaigulako elikagaia freskoa eta ez ondatua dala. Berez, evolutiboki guk ikuste deu ze ona dala eta ez digula katuko. Beraz, bada zerbait oso antropologikoa hemen gertatzen zaiguna. Bai, oso antropologikoa dala. Esan nahi duoi, fruta sendoa dala, azia lehorra zeola, orduan elikagai modura ikusten du gure buru, eta horregatik identifikatze dugu oso azkar. Eta da oso erlauta gure nola esatea gure errekonpentsa sistemakin oso relazionauta dago. Behira? Bai, oso relazionauta dago. Horratikan, adibidez, elikagai bigunak, likatsuak, ez zaizkigu gustatzen. Normalian hemen normalian. Nizalea naiz, baina egia da, jende askok hainbat jaki errefusatzeko aitzakia tekstura izaten dela, ez? Tekstura izaten dela, eta hori da, gure garuna oso entrenauta daolako kurruskari soinu hoi asko gustatzea. Zeuna. Bai, eta hor gertatzen da, ez nolabait adibide tripakiekin gertatzen da, badago jendea kokotxak ere ez ditun asko maite
testura hori iradokitzen diolako, badago jendea arrautza frigituarekin ere oso ondo moldatzen ez dana, eta aldiz arrautza egosia jan dezakeena, edo arrautza gorringoa bai, baino zuringoarekin nazka gehiago duena, bai, hori da. Beste tekstura hori, baboso, gelatinoso hori, jende asko etzaien gustatzen, baina horregatik da, behien garunak esatu dalako elikagai txarra dela, behintzako txarra ingo hiela. Eta horregatik etzaien beste gustatzen. Reakzio oso bizeral bat, oso barrutik eta gure, ez da git, iraganetik datorrena. Datorrena da, bai. Honekin batea, azkenen gustu hau ez gustatu bai, ez da bakarrikan, bai esan duna ez, ez da bakarrikan zaporea, baizik eta multisensoriala da, bai usain ikusmena eta hago sentsazion gertatzen zeguna da, eta baita soinua, oso garrantzitsua. Horratikan 2004 urten Spacen esperimentu bat intzan, non hartu zituzten bi pertsona grupo oso ondia, eta grupo batzui patata frijitu batzuk eman zizkien, eta beste batzui patata frijitu berdinak, baino soinuaren uinak modifikatu ite zituzen. Behi jate zutenen momentun. Nola, eta hori... Hoi kasko batzukin, frekuentzia alterazio bat, ekualizazio bat? Patata berdina zian. Baina grupo bati ematen zioten frekuentzia baxugo baten, eta kurruskari soinuoi etzan hainbeste ematen. Eta bestei normala ematen zioten. Bestei, patatak eman da, janta, jazta. Eta ikusi izan, crunch normala edo ondigoi bizitzen zuten pertsonak, soinu hoi bizitzen zutenak esatzen zutela patata frigituek fresko eta zapore gehiago zutela besteak baino. Besteak ematen zioten lehor puntu bat, etzeola ona patata eta zaporea oso baxu zekala. Eta dena izan zen frekuentzioi modifikazio horregatikan. Ze gauza, baina egia da, patata frigitu estandarra balin bada, ez pixkat French fries edo ditzen zaien horiek edo, badagola bere egituran, ez, kurruskari dagoen, edo ja pixka bat patata zaharra denean, hau, gertatzen da, oi asko errea etxerako hartzen duzunean, eta patatak sartzen dituztenan aluminiozko eta kartoizko tapadun hortan, eta patata horiek hor beroarekin iten dia berriro egosi bezala, eta frigitu egosi hortan biguin, eta patata horiei ez diezu, ez da egit, esaririk ematen. Kaso asko ez dizitzen. Eta asko eragiten du hori testurak berak. Gero beste kontu bada, patata egosia egin duzun, eta labean, eta beste tekstura bada. Baina frigitzeko kontun, hori da, baina frigitziakon, erabat. Oso garrantzitsua. Erabat. Horregatik beti, oikoena izaten alazu, janari hartzezunen lokesea patata frigitu batzukin, oza, ez du joazen hau azkar jatea, zegeo ez zaizki gustatzen. Justu hoi da, gure neurokortex hoi aktibatzeala, eta gure sariaren sistema hori aktibatu itealako. Bestela ez da aktibatzen. Eta horregatik gustatzen zaigu. Holako elikagai guzti horiek. Zer dan, Wow. Bai, oso gauza bitxia egiten zait, eta baina erabat logikoa ere egiten zait. Bai, badukazen zua. Ostras, akustikoki patataren sentsazio aldatuta, gure pertzepzio aldatu egiten da. Bai, baita garrantzitsua da, hau sentsazioarekin bata lotuta izan barrolako. Osea, ezin duzu kurruska soinu hoi euki, honez baldin bakazu kurruska sentsazio hoi notatzen. Ez da, osea, zure... Alderantziz egin daiteke, eskinik soinuekin ezin dut. Hau da, niri asko gustatzen zait, nabaitzea, patata bat kurruskari dagoela hauan, baina soinuarekin ezin dut. Orduan, kendu daiteke soinu hori nola bait. Zuzuk askoa jarri da. Bida, horrekin, hemen akatela apuntauta, kontzientzia handiago sortzen da soinuarekin. Osea, beti esatean da de soinua horrek gehiago jatearazi tegula, justiz kontrakoa da. Gutxigo jatearazi tegu. Azkenen, telebista tope dakazula, o soinu handiekin, o musika tope dakazula. Gure garuna alertan jartzea. Orduan, patata jate ditugunen, olako kurruskarekin berdina gertatzen zaigu. Eta gutxiago jaten dugu. Orduan, batzu gertatzen zaie justu hemen esan duguna, jate dugunen gure burua alertan jartzea, eta batzui etzai gustatzen soinu hoi, ze justu hoi, bere burun aktibatzea, alerta edo arrisku puntu hoi, eta horretik batzui etzai gustatzen. Pentsatzen ez dago lainbeste honekin lotuta eta gehiago bazkari esperientziaren iraupenarekin, baina duela urte batzuk
Madrilgo diverso jatetxean egon nintzen, eta bertan bozgorailuak metro batera dituzu, eta oso volumen altuen, eta banindoan Tolosako gizon heldu xamar batzuekin, eta esan inbartzi hau. A ver, música geisha zuen, no, puedo subir, pero bajar no puedo, esan zion. Vale, ondo, eta antxe, berdibuiaka, eta bar. Eta, kasu horretan pentsatzen dut, helburua ez dela zu gutxiago jatea, dela zu azkarrago jatea, ze oso pixkate street foods helburuarekin eginako jatetxe bada. Txio puntu bat zaten dizu, claro. Street food puntu hoi, ze nahi duna da rotazio asko. Hori da. Jende asko, orduan. Mai bera 3 edo 4 aldiz bazkaltzeko balio datu dezake. Street food baldin bazare 4 ordu eserita bukatzezu burua rebenta. Bukatzezu juteko gogokin, da horretik jartzu hainbeste jendea muitzarazeko. Ordu baten jan, eta fuera, eta justu horregatik izaten. Horregatik izaten. Kasu honetan, ari gara, beste soinuaren beste esparru batzutan, nonbait, alerta sortu eta berez gutxiago janaraziko liguken zerbaitekin. Azken hori, deserosotasuna sortzen du, normalian. Batzutan dare kasu batzu, soinuakin ezin detela ezer, baina ohiko sentsazioa deserostasun puntu hori sortzea gure barrun. Benetan gozatzeko ere soinu hori ez dezue behar. Nola? Juneri, adibidez, ez zaio gustatzen patatak jaterakoan, jendeak crash kurruskari hori egite, ez? Baina, nik behintzat uste dut, benetan gozatzeko patata hori, soinu hori entzun behar dudala. Nik aitortu behar dizuet, orain arte, ez dudala denbora gehiagi pasa, pentsatuz, ze soinu egiten duen ez dakit jaki honek, edo gehiago gustatzen zaitela crash gehiago egiten badu, ez dakit? Niri plazera hondin ematen ditena da, platera mai gainean jarri eta goiuriren platerean patatak baldin badaude, patata bat lapurtziak. Hori da, sublimea esango nuke. Nik badakizu arazo gehiago izaten dudala janariaren temperaturarekin, testurarekin baino. Nik oso tolerantzia baxua diot beroari, eta orduan joaten garenean jatera eta ez dakit eskatzen balin ditugu patata minak elkarbanatzeko, nire ingurukoek 5. patata jan arte, nik lehenengo ezin dut beroarekin. Eta kroketekin ere gertatzen zaigu. Gaur gertatuko zaigu. Ikusiko dugu. Bueno, kurruskarien giroan ari gara Lander Kornagorekin, eta pixkat horrek ere nolako, kulturarekin eta gure iraganarekin zen nolako loturak dituen. Gero, pentsatzen dut, kurruskari horiek ere, batzutan, pixkat faltsuki ere sortzen direla, edo industriak bilatu dituela, ez? Industriak sortzen ditu, industria da, momentu baten, behaientzako bena dana bilatzu bena, eta azkenen behaien interesatze zaiena da, zuk behin erosten baldin bazu behien produktua berriz erostea. Engantxatze hoi, behaiekin eukitzea. Eta dare, industria asko soinu frekuentzi hoiek eta intentsitate hoiek regulatzen dituztena beren I+D momentu hoitan freskotasuna transmititzeko gehien bat. Gehien bat hortan izatea, tipiko anuntzio ikuste duguna patata itze dugu, baina zein boltsako produktu baten bere anuntzio printzipala da soinua jartzi zuena, justu horregatik izatea daolako I+D oso potente bat atzean, behaien soinu frekuentzia neurtuta dakatena produktua atea baino lehen, jakiteko populazioa gustatzeko. Izaten da normalian, ez? Intentsitate hori baita erabiltzen dute, eta azkenen hori saiatzen dira, bere produktua egiten dutenen, frekuentzia askokin jolasten, ikusten, eta baita gero, lehen esan dugu esperimentu hoi, baita beha ekitu barruki, eta ikuste guenen frekuentzia ona dala, eta intensitate hoi lotuta dijoala aho sentsazioarekin, hasten dira produktua ateratzen. Baina, berai saiatzen da beti, hoi oso neurtuta eukitzen. Eta horregatikan izaten da oso arraroa, lote batetik beste bat, zehoze diferentia ikustea, ez? Azkenen erosten baldin bazu patata boltsa bat, beti berdina dira. Beti soinu berdina eta beti intentsitate berdinarekin. Ezin duelako permititu boltsa bat txarto ateatzea. Azken bere irudia eta bere marka hain primitibo eta hain garunen eukitzeko zoze danez, bere marka
txarto bezala ikusiko lukete. Eta horre, badaude paradoxa batzuk, zego juri. Ez, burura etorri zaidala, oraintxe bertan agertzen zaidan iragarki bat, behin eta berriz agertzen zait online edukiak kontsumitzen ditudanean, iragarki bat pipen ingurukoa. Eta abesti bat dauka. Eta iragarkiko abestia da, krak. Eta ipatzen du, krak bat ondo, bi krak gaizki, edo krak, eta dena, mezu guztia, oinarritzen da, krak horretan. Pentsa, pipekin hau gertatzen zitzaigun. Bazeuden pipa batzuk, benetan kuruskari soinua egiten zutenak, eta pipa batek espazuen krak egiten austerakoan, normalean pipa hori zahartuta zegoen, ja pixkate ezetuta edo pasata edo, eta horrek ere asko esaten digula. Ipatzen nuen paradoxa, badaudelako urdaiazpiko zaporeko patata veganoak. Bai. Gauza xilebre askoa da. Ez direlako urdaiazpikoarekin egiten. Noski, bai. Eta hor badago beste puntu bat, eta da askotan zaporen intentsitate horiek bilatzerakoan, eta ez buruan golpe hori, hor oso osasuntsuak ez diren produktuak ere erabiltzen direla, glutamatoa, eta horrelako gauza, ez? Ez, hor sartzen dira gehien bat, aditibo asko, zapore potentziadore, glutamato monosodiko asko erabiltzen dira, gatz asko erabiltzen da, baita, bazuen potentziadore badala, azukrea baita sartzen zaie, osasuna gordena baldin bazu, sagarrajan. Hobeto. Nik sagarrari buruz berritxar badaukat, goiuri. Zer? Audio entzun dezakegula. Ui. Baimena daukagu. Bestakit. Zuk entzun duzu horretik? Eixo, hon. Txaiote bai, baina sagarrak, beste imateko mukuik, gauten, zer ez denagarkoakin, da oso menarri jasabat intzian, da dena golpeatu zizkian, da itxuraz beste imateko mukuik ez. Ara? Bueno, eskerrik asko aita. Gora, Juanjo. Gure koloratzaile berria. Zuzenean, sahastitik informazioa helarazten. Zesan du, harrik joziola, ez da? Bai. Bide batez, Imanolek ere esan digu, sagarrari alergikoa dela. Hori ere bai? Bai, nik hori banekien, baina zutan. Fruitu lehorrak eta sagarra. Bai. Bueno. Halako batean, hile egingo zego hemen, amaiketako batean. Giza joa. Nik usen Pink Lady zalea zela, eta... Ez, eire maia zen Pink Lady zalea. Da, eire maia. Bai. Egia da. Bueno, Lander Corona, amaitzen joateko pixkate ez dakit. Etorkizunerako ere, pentsatzen dute, leheno neurozientzia ipatu dugu, bai industriak eta baita pentsatzen dut goi sukaldaritzak ikerketa horiek ere baliatzen dituztela, nola baite abanguardiako sukaldaritza sortzeko, ez dakit kurruskariaren inguruan edo badagoen etorkizunera begira beste ze zeru muga edo irudika dezakegun edo ze ikertzen ari zareten? Hombre, muga eta etorkizuneko ikerketa mundu hontan, pixkat zaila da, azkenen zu laborategi baten baldin bazare lanen, berdintzak baldintzak ez dira beti errealitatean ikusiko dituzun gauza guztikin ez, baina bai, ikusten ari dira eta hasi direla gauza horiek implementatzen osasun publikoan ere bai. Osasun publikoen ikerketan bai pazientziak tratatzeko eta beraien errekuperazioak eramateko, bai elikagai kurruskaria bere dietan eta sartzeko ikerketetan hasi dira, justu behien errekuperazioa pixat placer puntu hoi ez galtzeko, eta baita batzutan errekuperazioak oso zaiak izaten direla dependeze kasutan, pixat amenogo iteko eta izateko, ez? Hortan goi sukaldarian, ez dakit nola jongo da. Azkenen hoi bakoitza bere lurra eta bere bidea aurkitzeitun, baina bai egia dela sukaldariek asko erabiltzen duna tematika hau edo kruz puntu hoi plateretan, egigulako gustatu ite zaiola. Azkenen etxean, gure etxean getortzen jendea. Bai. Hemen industria alimentarioak eta goi sukaldaritzak izaten duten eztabaidatxo bat. Zeinek egin dio ekarpen gehiago zeini? Goi sukaldaritzak industriaren teknologiatik edandu gehiago, edo alderantziz? Hostia. Ni ustez, oaintxe bertan goi sukaldaria industriari. Zebain oso ohikoa da industria
industriko produktu batzutan gourmet hitza ikustea, etxen egindako hitzako ikustea, eta hori dia dena gastronomiatik behai eman zaien esperientzi guztia. Baina, bai, egia dela baita industriak gure lanan bere gauza asko egin ditula, ze azkenen industrian dakan metodologi horrek jatetxe batzutan eta goi mailako leku batzutan baita aplikatzen dela. Bai. Lander Korna urrengorako txaiotearekin egiteko errezetaren batekari barko diguzora laburrean. Nahi duzun gaia, gehi, extra, txaiotearekin egiteko errezetaren. Oida, engo de. Lander Korna, mila esker, azte pare bat barru ikusiko dugu berriz ere elkar. Eskerrik asko. Zaindu. Entzuleo, 11:25 minutu azken txampan murgiltzen ari gara, Merina Gris eta Gorka Orbizuren Tesla bat sutan kantu honekin egingo ditu hurrengo minutu terdiat. Gabeko zen artean Bakarrik sentitzen ez batzutan Ikusi nahi dut Tesla batzutan Gaztunon eskutatuko zara Argiak itzaltzen direnean Argiak itzaltzen direnean Eta hemen gaude Bakarrizketak bilatzen Bata bestearen gainean Naiz irratian, bigarren kafea. 11:37 minutu, bagoaz aurrera, June Romatetekin egingo ditu hurrengo minutuak, giro zinez interesgarrian, entzun eta geratu hemen. Begiak itxieta, burua itzali zenuen, mistik zegoen beharra. Sinkronizatu eta eguneratu genuen baina azkenean berdina da. Jaiotzen garenetik euskara entzuten dugu Euskal Herriko etxe askotan. Naiz eta agian familian hizkuntza ondo ez jakin, aurrari ere euskaraz hitz egiten saiatzen gara eta beraz entzuten ditugun lehen hitzak euskaraz izaten dira. Handitzen goazen heinean etxeetan edo eskolan euskara ikasten dugu. Eta horrekin batera iristen da euskaraz dakigunok beti entzun dugun eta esan dugun esaldia. Gure hizkuntza altxor bat da, ez badugu erabiltzen galdu egingo da. Baina begiak ez diote hori, egia ote da dena amaitu dela. Bada, ez dakit Europan dauden beste 60 hizkuntza minoritarioetako hiztunek ere esaldi bera hain errotuta izango duten, baina gehiengoak gara kontziente gure errealitateez, gure hizkuntzek dituzten zailtasun eta edertasunez. Esan bezala, Europa osoan zehar zabalduta 60 hizkuntza minorizatu inguru daude. Naiz eta denek ez duten egoera bera, erabiltzaile asko kontziente dira elkarren artean saretu eta elkar laguntzeak gure hizkuntzentzat babesgune eta indarguneak sortzea dakarrela. Hitz egiten hasi ginen, esateko asko. Hizkuntzen lanketa eta ikerketa hauetan hainbat pertsona dabiltza lanean egunero, eta horietako bat da Ellen Huff Grotive Jones.
Hizkuntza aniztasuneko eta sormen industrietako unibertsitateko irakaslea da, eta Gales aurreratuko eta ikerketa zeltikoetako zentroko zuzendaria ere bada. Hizkuntza ezberdinak ikertu, ikasi eta lantzen ditu, eta horien artean euskara ere badakin. Baina Galeseko Aberystwyth herrian bizi den emakume batek euskaraz zergatik dakien jakiteko hobeto bere burua aurkeztea. Nire izena da Ellen Hart Griffith Jones eta hemen Galesko Unibertsitatean lan egiten dut. Ikasi nuen euskeraz orain dela urte asko, orain dela 25 urte, eta orain dela 25 urte erderaz banekien kastelaniaz eta frantsesa ere. Orduan banekien hizkuntza herri bat ezagutu nahi duzu eta hizkuntzaren egoera ikasi nahi duzu, bueno, hizkuntza ikasi behar duzu, ezin duzu ezer jakin hizkuntza gabe. Orduan horregatik hasi nintzen. Elinek bere unibertsitateko irakasle lanetan jarduteaz gain beste hainbat ikerketa ere egiten ditu, eta entzun duzuen bezala euskaraz ondo egiten du, naiz eta galesen praktikatzeko zailtasunak ere badituen, eta beste hainbat proiektutan ere parte hartzen du. Proiektu horietako bat Pluriling Media izeneko ikerketa sarea da, Europako hizkuntzen aniztasuna eta hedabide aldakorren esparrua ardatz dituena. Hau da, Pluriling Mediak ikertzaileak, praktikanteak eta arduradun politikoak biltzen ditu, Europako hizkuntza minorizatuen hedabideen azterketa indartzeko eta sustatzeko. Proiektu honek adar ezberdinak ditu eta horietako bat kazetaritza da. Eta irailaren 15-tik 17 bitarte, gai honen inguruan antolatutako lehen prestakuntza eskolak egin ziren Galeseko Aberystwyth herrian. Helburuak bada Elinek azaldu dizkigu, kasu honetan ingelesez. Our aim is to enhance the linguistic diversity. Gure helburua da hizkuntza aniztasuna indartzea eta hizkuntza aniztasunari eustea Europako komunikabideen esparruan. Badakigulako oso zaila dela globalizazio indarren aurka lan egitea. Badakigu erronka asko daudela gizartean beste hizkuntza batzuek menderatzen dituzten hizkuntza txikientzat. Challenges for smaller languages or languages that are dominated in society by other languages. And we know that if we don't do anything at all, Eta badakigu ez ere egiten ez badugu, homogenization globalizazio linguistikoak jarraitu egingo duela. continue and that only dominant languages Eta hizkuntza nagusiek bakarrik hartu ahal izango dituztela espazio komunikatiboak. So we think it's really important that languages like Welsh, like Basque, like Horregatik uste dugu Kashubian, oso garrantzitsua dela galesa, euskera, and even kaxubiera, languages like gaeliko eskoziarra, edota katalana bezalako hizkuntzatzat, numbers of speakers. We know that egoera minorizatean dauden hizkuntza guztientzat garrantzitsua dela espazio komunikatibo onak, komunikabideen sektore onak, eta kazetaritza ona izatea. good journalism because it's so vital for the language community, and we know that it's really important to produce lots of digital content. Eta badakigu benetan garrantzitsua dela eduki digital asko ekoiztea, hori eskura jartzea, Also when we think of journalism, belaunaldi guztietako pertsonentzat. the importance of setting a news agenda from within the language community. Zurekin nabil beste behin. Zurekin nabil zutani, tani eta zu, taksi barru mozkorra pentsatze, gure kanta. Helburuak argiak dira beraz. Globalizazioak ekar ditzaken arriskuei aurre egitea du asmotzat Pluriling Mediak. Eta esan bezala, hainbat herrialdetako kideak elkartu ginen Galeseko herri hartan lehen prestakuntza eskola horretan parte hartzeko.
Elinek azaldu zidan zergatik antolatu zuten lehen eskola hau eta zergatik diren beharrezkoak horrelako esparruak. One of the main reasons for bringing people together is, yes, for people to make those personal connections, but also Izan ere, jendea elkartzeko arrazoi nagusietako bat da, bai jendeak with the energy. lotura pertsonal horiek egitea, baina baita ideiak elkarri sorraraztea ere. Eta baita energia eta ikuspegia ere, badakizue hizkuntza gutxitu bat, edo hizkuntza minorizatu bat hitz eginez gero, seguru asko bizitza osorako kanpaina egin beharko duzuela horregatik, eti uste dut oso garrantzitsua dela herrialde ezberdinetako jendea biltzea. Taxi barrun bakarrik oroitzen. Eta hala da, punta ezberdinetako kideak elkartuz, bakoitzaren egoerak ezagutzeaz gain lana elkarrekin egiteko aukera dagoela ere ikusteko balio izan zuen. 3 egunetan zehar plangintza zabala antolatu zuten, ikertzaileen hitzaldiak, kazetarienak, bisitak eta beste hainbat saio. Prepared a varied program over 3 days. And also we wanted people to introduce their own country. Askotariko programa prestatu genuen. Eta jendeak, bere herrialdeak eta hizkuntzak aurkeztu zitzan nahi genuen. Horrela, jendeari bere herrialdearen edo hizkuntzaren aurkezpen bat prestatzeko lana eman genion. Bere komunitateetan dagoen gai hori bati buruz hitz egin behar zuten. Oso interesgarria izan zen, gai ugari genituelako. Gero, hizlari batzuk ere izan genituen. Hizlare akademiko eta praktikante desberdinak. Beraz, kombinazio bat izan dugu. Ikerketa orientatuagoak eta gero praktikoagoak. Uste dut garrantzitsua zela jenik eta horsik gidatutako eztabaida. Eztabaida ondorengoa izan zen. Hizkuntza gutxituko edo minorizatutako kazetaria izatea edo sektore berdinean lan egitea, baina hizkuntza majoritarioko izanik edo hizkuntza majoritarioa erabiliz bakarrik lan egitea. Beraz saio hori hizkuntzan edo hizkuntzagatik izenekoa izan zen, eta uste dut saio horrek ere ideia asko bildu zituela eta gauza komunak nabarmendu zituela. Begiak itxi eta burua itzali zenuen, iztik zegoen beharra. Elinek esan duen bezala hainbat hizlarik bakoitzak bere ikerketa esparrutik edota lanbidetik azaldu zituzten gure hizkuntzek izan ditzaketen zailtasunak edota horien aurrean eman daitezkeen pauso ezberdinak. 15 bat entzule joan ginen bertara, Ungariera hiztunak, Karxubiera hiztunak, Galesak, Albaniera hiztunak, Kataloniarren bat, eta horien artean 2 euskaldun ginen. Mikel García Martikorena eta ni neu. Mikel Berriako kazetaria da, eta berak azalduko digu nolako esperientzia izan zuen 3 egunetan. Bueno, 3 egunak deskribatze aldera edo, esango nuke oso esperientzia aberasgarria izan dela, batez ere pertsonalki. Azkenean, Europako ia mutur guztitako jendea ezagutu izana, zeo zerrona da, esango nuke. Zeo zera aberasgarria, azkenean, beste realitate batzuk ezagutzeko balio du. Eta entzule bezala joan da, behira, nik azpimarratuko nuke hango egoera, galesko egoera eta galesaren inguruan ikasitakoa izan dela, ez dakit, nolabait ona ekarri dudan gauzetako bat. Azkenean, ez dugu hainbeste hitz egiten ez, galesen dagaten egoeraren inguruan, haien hizkuntzarekin, eta borroka polita eduki izan dute. Beraz, hori da niretzako interesgarriena. Eta gainera borroka horretan parte hartu zuten, eta oraindik parte hartze duten jendearekin bildu izana, sekulakoa izan zen. Ikasietako eta entzundako hainbat gauza ekarri ditu berekin Mikelek, horrez gain, aitortu beharra dago hizkuntza batzuk minorizatuak kontsideratzen badira ere, errealitateak ez direla berdinak bertan elkartu ginenen artean. Hori ere aipatu digu Mikelek, ezberdintasunak badirela. Bueno, nik egingo nituzke 2 ezberdintasun bezala. Alde batetik, Euskal Herrian azkenean ezakagu estaturik, Euskara hitz egitean estaturik, esan nahi dut,
eta adibidez, Hungariako gutxiengoak Europan azkenean sakarnota daude, leku pilo batetan daude, hori ere ikasi izan dut, honekin, horretarako balio izan dit. Eta horiek azkenean, igual, Errumanian daudenak adibidez, Errumanian dia gutxiengoneko bat. Baino, gero, dituzte adibidez, pelikulak ikusteko, filmeak ikusteko, telebista ikusteko, seriak ikusteko adibidez, telesaiak. Ondo atorki ez, azkenean badakate Hungarian egindako produkzioa, eta idatzizako liburuak, adibidez, azkenean kulturaren munduan, esan nahi dut, aukera gehiago dituzte. Gure kasua, nik parekatuko nuke pixka bat galesen duten egoerarekin. Ez nuke berdin jarriko, azkenean, testu ingurua ez oso ezberdina da, baino, gu gara, bila gara nazio txiki batzuk, guk geuk sortu behar dugu sorkuntza gana, ez? Eta gainera gure kasuan herrialdea dakagu banatuta bi estatutan. Dakagu iparraldea Frantziako estatuan eta hegoalde dana Espainiako estatuan markatu. Beraz, hor ezberdintasunak ikusi daitezke eta nola bakoitzaren borroka gauza batzutan antzekoak izan daitezkeen arren beste askotan testu inguruak asko egite dula. Entzuleen artean topatu genituen ezberdintasunak eta ezberdintasun nagusia Mikelek aipatutakoa izan zen, hala ere ideiak hartzeko ere balio izan zuen eta besteengandik ikasteko eta gurearen berri emateko ere balio izan zigula, adierazi zuen Garziak. Nik uste garrantzitsuak direla batez ere ikusteko nola lantean beste leku batzuetan, ez? Azkenean tresnak topa baldituzu. Adibidez niri asko gustatu zitzaidan Galesen duten kate bat, dago galesera asko katea, dela S4C, eta horrek sortu du azpi proiektu bat bezala, marka horren azpian, dela gazten gana gerturatzeko. Eta hori oso interesgarri ditu zitzaidan. Eta uste dut horrelakoak aplikagarriak direla gurean ebai, eta nolabait egunerokotasunean euskara ikusi ahal izateko, ez? Beraz, Mikelek esan bezala hainbat ideiarekin etorri gara bertatik eta baita sare batzuk sortuta ere, eta orain nik pixkat nire esperientziatik esan nahiko nuke erabat bat egiten dudala Mikelek aipatutako hainbat punturekin, ez dakit hain garbi gelditu den azkenean, gu bertara joan ginen entzutera eta ikustera ea zer kontatzen ziguten, eta Elinek ere aipatu duen tarte batean hitz egin zen kazetaritza espezifikoki, nola bizitzen den kazetaritza hizkuntza minorizatu batetik. Eta hasi ziren gure bi hizlariak hitz egiten, eta momentu batean sentitu nuela ez enkajatzearen edo sentsazio berdinak ez izatearen sentimendu hori, eta suertez Mikel bertan zegoen eta Mikelekin kontrastatu ahal izan nuen. Kontua da azaltzen ari zirenak bazela suediera hitz egiten duena, baina Finlandian bizi den komunitateko pertsona bat, eta bestea Errumanian bizi den, baina Hungariarra den pertsona bat. Eta Hungariera hitz egiten duen pertsona bat. Claro, beraiek dauden tokietan badira hizkuntza minorizatu bat, azkenean Hungariera ez delako Errumaniako hizkuntza, eta bazeuden horrela ere, beste hainbat Albaniera hitz egiten zuen beste pertsona bat horrela, eta bazeuden horrelako pertsonak eta bai izan zen kontziente izatea, hau hizkuntza minorizatatua ere konsideratzen da dauden herrialdeagatik, baina, klaro, hitzaldia beraiek ematen ari ziren. Eta momentu horretan, batek aipatzen zuen haien prentsa askotan, ez zela hain serioa, edo lasaiago egin zezaketerela pixkatu humoretik zerbait, eta momentu batean Mikeletan ibe egiratu ginen, zelan genuen, eske gurean guztiz kontrakoa da. Guk daukagu presioa ondo egiteko. Euskaraz hankasartzen baldin badegu, da 10 aldiz hankasartuko bagenu bezala. Eta hori partekatu genuen, noski, eta hor sortu zen eztabaidatxo bat, pixka bat, eztabaida baino, bai izan zela gehiago partekatzea esperientziak eta partekatzea gure artean bakoitzaren errealitateak, galesdarrek ere berdin begiratzen zigutelako, kasu bera hitz egiten zuen
neskak ere, berdina esaten zuelako, guk gauzak ondo egin behar ditugu, ze Polonian ez dakarxu bera hitz egiten iainon. Eta bai, izan zen esperientzia nire ustez behintzat eta niretzat oso aberasgarria ezagutu genituelako ere pertsona oso ezberdin eta interesgarriak, errealitate ezberdinak, eta uste dudalako horrelako espazioak egiten jarraitu behar direla saretze bat dakarrelako eta ikasketak dakartzalako, baina, hizkuntza minorizatuen barruan ere badaude maila ezberdinak. I must quit you. I must quit. I must quit you. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori etzen gure zauria, zauria, enaiz hau esateko gai. Kanpoan deno gure zai. Bazken minutuak egingo ditugu, esan ezinen berrienarekin, Sara Zozaiarekin egindako kolabonetan, gure zauria, dato bi aste barru kaleratuko den disko berriaren bigarren aurrerapen kantua, eta, zer baduzu, Imanol González Gurrutxaga lankideak ondu duen bideoklipa ere ikusgai, Janire eta Sara kantuan ikusteko aukera izango duzu, eta baita balu hartzen, nola esango dugu, kameotxo ere hortxe bideoklipean gure zauriarekin egingo dugu gaurko azken txampatxoa. Juri, paseo masiboa dauko gorrean. Asko gustatzen zaizu kontzeptu hori, ezta? Azaldu entzulei, zer norbaitek aparkatzen duenan espaloitik metro batera. Zer egiten du aparkatu ostean paseo bat eman espaloiraino. Eta guk hemen parean asko ikusten ditugu, eta batzutan jendea dauzka barrabil eta obario batzuk, barkatu, daukazu kotxe erdia, errepidean. Bai, eta holaxe dago entxe bertan, gaina okerra dago. Okerra, bi mugikor eskutan dauzkala. Agian nahi zerratia entzuten, etxean dagoela. Ez dut uste, bestela begiratuko lik ez. Bi mugikkorrekin dabil eta uste dut oso konzentratuta dagoela. Eta juizu gertatzen da, paradoxa, Tolosako Rondilla kalean, nun bigarren kafearen laborategia daukagun, nahi zirratia ez dela bereziki ondo entzuten. Bueno, orokorrean irratia ez dela oso ondo entzuten. Egia da, bai. Gaixua. Gaixo autobusa pasatzen saiatzen bada. Junior Romatet Ibarguren, datorren astera arte. Datorren astera arte. Jurezi Zarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta zuek entzuleok, zer baduzu, gu bihar 10:05 hemen izango gara zuekin, naiz irratian. Atertuko du egunen batian,
Da oroitu nahi dudan guztia